ideiatxo bat eginez. Badakizue, programa balkoi honi esker, balkoi honetatik munduko edozein puntatara. Joango gara, ze gainera, munduko edozein puntatan euskaldunen bat beti aurkitzen dugulako. Jordaniara. Egingo dugu bidaia, Jordanian euskaldun bat dagoelako, Ana Jaione Jartza. Ana, Gabon! Gabon. Gabon. Eta zer egiten du euskaldun batek Jordanian konfinamendua pasatzen? Bueno, ni normalean Jerusalenen nago doktoretza egiten, eta justo etorri nintzen orain dela hilabete bat opor batzuk pasatzera, Jordania ikustera, Petra, basamortua, oso polita da, baina gero, bueno, bueltatzerakoan muga itxita zegoen, eta hemen... Horren zerratuta, Jordanian gelditu zara. Bueno, baina nik badakit ezoiko esperientzia bat, karo, oporretan egon zarez Petrakoa hori izugarrizko enbidia ematen didazu, Ana. Baina, bueno, egingo dugu egunen baten. Horren zerratuta, baina uste dut oso esperientzia berezia bizitzen edo bizi duzuna egun hauetan pasaden egunetan. Berezia zergatik, Ana? Oso berezia izan da, orain dela 10 egun, Paskoa izan da, aste santua kristauentzat, baina nire lagun judutarrak Pasko judutarra ospatzen dute, eta interneten bidez ospatu nuen beraiekin, eta orain urrengo ostiralean Ramadana hasiko da. Orduan, Ramadana hor biziko duzu? Hor biziko duzu? Uste dut baiet, hemen egongo naiz, eta oso arraro, justo hitz egin duzue, festari buruz, eta hemen jende guztia dago oso urduri, supermerkatura ezin dugu jun, eta arratsaldeko 6-etatik goizeko 10 arte kalera ateratzea debekatuta dago. Eta bakarrik denda txikiak irekitat daude. Orduan, imaginatu, jende guztia Ramadana prestatzen, eta ezin dute erosketak egin, eta pixkat arraroa izaten da. Eta berezia, behintzat bizi duzun esperientzia momentu honetan, Jordanian, oporretan harrapatu zaituelako pandemia honek, hala eta guztiz ere, Ana, kontatzen duzuna eta kontatzen ez duzuna liburu batean edo sartuko bazenu, nik uste dut oso esperientzia polita izan daiteket besteok irakurtzeko. Ana Jaione Jartza, musu handi bat Euskal Herritik eta eutxi goiari. Eskerrik asko zuri. Aio.